Luis Gorrotxategi, Matias Gorrotxategi eta Iñaki Gorrotxategi. Ez dira zenideak, baina bai euskal gastronomiaren familia zabaleko kide ezagunak. Arraultzak ekoizten ditu Luisek, txuleta ederrak erretzen Matiasek eta postre gozoak prestatzen ditu Iñakik. Elkarrekin zerbait berezi antolatzeko burutazioa etorri zitzaien orain pare bat urte. Baskarin bat, afarin bat, o gorrotxategi apellidu den danai invitatu o, o, Azkenean Euskal Herriko Mediku Tren Elkarteko presidentea Pedro Gorrotxategi omenduko dute eta haren horretan jende ezaguna gonbidatu Euskal Kulinari Zenterrera. Orduan guk invitatzen dugu hau eh, jende ala jente BIP, eh, deportistak, eh, komunikazioko jendea. Zukalde lanetan ari ziren eurekin egon garenean. Honezkero balzkaltzen ariko dira eun lagun euneko eun gorrotxate gitarren kontura.